Egon gara esaten, zu Okangon Uriben aukizen duela eskolea, bai. 64 neska eta mutil. Hori, neskak eta mutilek batera, edo aparteko gelatan. Apartetik pasilloa, bai. alde batean neskak, eta bestaldean mutilek. Eta 60, Han muestra bat. 60 talde baten, basko da hori, Baina, zera, nire aldi zaharrak. Claro, bai, edade guztiek danak batera. Nazte horrazte orduan. Eta zenbat urtegaz hasi zinen eskolara? Zeuk, Claudeo? Ni... Itzi gora bera, 5 urtegaz edo. Eta zenbet urtera arte, 14 urtera arte. Eta gero beharrean? Partikularen ditzen, Don Justoz. Gabaz. Gauetan. Bai. Eta zer lago assignaturak eta emoten zendu esan eskolan, akordaten zara? Liburu bat. Enciclopedia escolar. Izaten zan, liburu bakarra. Ona, haxet, bezala prinan eta haxet. Rekuerdo ona deko zue eskola denporakoa? Eskola, edarra. Bai, ondo pasaten zenduen, ez da? Zuk ez? Ni eskola gura. Bai, gura hobetzen beharren, ez da? Aitek edo zamen gana, enga eskola. Bai. Hau non bilur. Bai. Antazku zan, baina baina gogorra, ez da? Palo, bilur, dano, nire.